Ezeko diskursioa, Herrian, Ricardo Galate, Amaia Txurruka, Eneko Etxeberria, Mitxori Zabala, Ane Beitian, Joseba Zamalaga, Jose Luis Ibartabal, Legeak ala behartuta hitz ematen du. Jon Uriguen, Zinegiten Inigo Zertzolo, Maria Jose Garmendia, Legeak ala behartuta zinegiten. Ainhoa Mendibil, Legeak ala behartuta zinegiten. Andersora Arute, Joseba Ustondo, Legeak ala behartuta hitz ematen du. Emilio Campello, Sí, prometo. Fernando Suárez, Francisco Javier Núñez, Francisco Javier Núñez. Ovidio Campello. Alfredo Echeverría. Alfredo Echeverría. Alfredo Echeverría. Alfredo Echeverría. Bosketa egin eta gero, adineko mailak botoak zenbatu eta boto txartel bakoitzan aktibitate gai gisa agertzen den zingoten izanak erakorriko ditu. Eta emaitzak hauek izan dira, emandako botoak 17, hautagai zerrendako botoak 17, eta beraz, hautagai zerrendako botoak era honetan banatzen dira. Alfredo Etxeberria Murgo jauna 7 boto, Jose Luis Ibartabal Egibar 7 boto, Ovidio Campello Tejido jauna 2 boto, eta Francisco Javier Núñez Álvarez boto bat. Bosketa hori ikusi eta zinegotzen artean egindako bosketaren ondorioz hautagaien artean gehiengorik lortu ez denez, udalonetako alkate Alfredo Etxeberria Murgo jauna izendatzen da. Eusko Alderdi Jeltzaleko zerrendaburu eta orain zinegotzerik udalerri honetako boto gehiengoa lortu duenez.